Ongi etorri beste bideo batera. Bat of Anaien beste amaiera artistiko batera. Kasu honetan, zuriak irabazi egin behar du. Argi dago irabazteko BPOiak kuruatu behar duela. Baina hau bereziki gustatzen zait ikusteko edo ikasteko zaldiak ze berezitasun daukan bere saltoekin. Lehenengo mugimendua erraza da, gertatu egin behar dugu pioia, bezazpi. Orain, betzak ezin du bezuta bera jun, eta beste era batera ekitu egin behar du koroazioa. Ikus dezagun lehen da bizi, zuzenean ekitzen baldin badu koroazioa. Gaztelua de 8. Oroain, zaldia de 6, jake. Erregea mugitu egin behar da, adibidez erregea F3, gero ikusiko dugu beste mugimendu bat. Zaldia C8. Blokeoa. Estopatzen du, espera horrengo mugimenduan, B8 mekzatzen du. Baina, gaztelua D1, atzetik xakiak emateko. Eta orain, gaztelua azaldia D6. Ezin da bueltatu. D8. Noski, gaztelua D6 eta gero, D8. Eta hau irabazita dago. Ez da erraza, baina printzipioz irabazita dago. Zerratzen da zaldia ez baldin bada baten, gaztelua B1, orain, zaldia B5. Urringo mugimenduan, doiak koroatuko du. Zaldia D6 jake eta gero zertatzen da F4, diagonalean irolaukira, jokatzen baldin bada erregea. Berdin, zaldia C8, gaztelua D1 jokatzen baldin bada, orain B8 dama jakera. Baina B7 eta gero beltzak beste okerek aldauke. Eta erantzuna da bai. Xake ematea. D5, erregea B6, orain, gaztelua D8 jake, gaztelua D8, lehen bezala zaldia D6 jakeekin erantzute baldin badegu, orain gazteluak handezake zaldia, jake delako, baina errege C7 eta gero, beltzak ez daka mugimendu honik. Urrengo mugimenduan pioiak koroatuko du eta hori irabazta. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.